Ezin nuen neurtu zenbat denbora ote neukan patuaren aurretik ibiltzeko. Oso gutxi, seguru asko, eta hartaz profitatu behar nuen. Ibai inguruetan, larrialdiari bere neurri osoa hartzeko denbora baratu ondoren, katedralera zeramaten kale aldapatsuetan gora jo nuen. Nire azpantarrek arbidean behera zetozen urpurrustadedan palastaz egitela. Ez ninduen abaiakuek besoak zabalik hartuko. Larrutik ikasita neukan deanarekin eta ark ordezkatzen zuen ororekin atezuan jokatu behar nuela. Eta ez nuen eguneroko tratuan haiekiko ostasunean nabarmendu nahi izaten, etorkizunean zer gerta ere. Eta egun hartan, inoiz baino arrazoi gehiago nuen zapuzkeriak beste baterako uzteko. Katedralaren ondoko monasteriora iritsi eta ate nagusiko txilinaren soka astindu nuen. Luza egon nintzen zain, atea noiz irekiko. Etzen ez otoitzetarako, ez errefektoriorako tenore. Fraideren batek ikusi nahik inguratzen, eta ez zidatek bere alakoan irekiko, otu zitzaidan. Abaiakuek gustoko zituen apaldura alakoak. Adinaren zama bizkar gainean nabari zuen fraide batek zabaldu zidan halako batean atea. Nire bisitaren zergatia agertu nion. Abaiakueren gela aurreraino eraman ninduen fraide konkortuak eta zizelu luze bat seinalatu zidan. Fraide janzkerian maukapetik esku zimur-zimurra atereaz. Bertan ezer nendila, baina nik desenkusakeinu bat egin nion. Aixiago adiraziko nion, presa zutik egonda, ziziluan eserita baino.